Guk residentzian dauzkagu 6 diseinatzaile, eta horietako 4 ikusiko ditugu gaur. Lehenengoa izango da umeen ropa, Pizpiri-Pizpo marka, eta gero Inge Zubeldia, Ale gitarra, Saioa Matxain eta Goiuri Unanue. Guk egiten duguna da urtean behin deialdi bat eta aurkezten dira Gipuzkoan dauden diseinatzaile desberdinak, eta komite batek egiten duguna da hautaketa eta aukeratzen ditu bereientzat talento gehien daukaten proposamenak. Gazteak dira, hasi berriak, eta gure lana da urte baten zehar lagundu formazio ematen, desfileak sortzen beraientzat, elkartzea jendearekin pixka beren proposamena ezagutzeko, da pixka bat lagundu azten, urte baten eskutik heldu profesionala tarsanun eramateko. Aurkezten dute, bakoitza bere kolekzioa, batzuntzako izan da gradu amaieran aurkeztuten kolekzioa, eta berriz aurren marka, Pizpiri-Pizpo, dauka kolekzio bat eginda dendetan saltzeko, eta gure nahia da, desfile honi esker, Tolosaldean hemengo dendariak animatzen dira apostu egiteko lekuko talentoaren alde. Kutxa Kultur moda programa bada, gizarte ekintzak bultzatzen duena, baina elkarlanean egitea gustatzen zaigu, ekimenak egitea, eta hau da izan da Topik, Tolosako udala eta Tolosanko kutxarekin batera egindako ekimen bat. Begi esan guretzat oso importantea da. Jakin badakigu merkataritza Tolosaren garapen ekonomikoaren arlo importantea dela. Gure hiri ekonomiaren maila aurtengo edo lan hildoak edo bai merkataritzan zan gehien bat fidelizazioa landu, baina baita larunbat atxaldeak indartu. Larunbat atxaldeak indartu eta berdura plaza indartzea ere. Orduan, Kutxa Kulturren bidez, orain dela 2 hilabete aukera izan genuen Tabakalera jutea, desfile ikustea, eta nik uste bi erronkak bat egiten dutela. Alde batetik edo merkataritza Tolosan ehungintza ehuneko portzentai importantea da oso, eta ekintzaile, gazte, egia esan Tolosarrak ez dugu, nik ez dut uste asko baloratzen dugun Tolosan daukagu merkataritza, kanpotik datorren hori beti esaten digu Tolosaren merkataritza berezia da oso. Nik uste edo aurten bai singular denda proiektuan sartuta gaude, eta hori da Tolosaren merkataritza ezberdintasun hori ematen diola. Eta orduan, Kutxa Kulturreko desfile hau guretzat importantea da oso, bi erronka horiek indartzen ditula. Alde batetik larunbat atxaldea, eta beste merkataritza, ekintzaile berria, diseinadore berriak, eta hauek guretzak edo izan leike topagune bat, ezta? Hemengo merkataritza, diseinatzaile berri hauek ezautu, eta beraien edo elkartuke bat eman, erropa asko igual, hemengo dendan edo aurkitu dezakegulako. Orain dela urte batzuk bukatu nola karrera, gero beste modulo bat egin nun, eta hemen erakusten ditun piezak beste konkurtsotan edo karrerako piezak pizadia. Oraindik hasten ari gea, eta konkurtsoak edo desfilak egiteko erresagoa da, baina gero marka eta garatzeko zailagoa da. Espero dut pixkat Tolosan o Tolosako inguruan ezagutzea eta dendetako kontaktuak egitea. Presentatzen den kolekzioa nire lehenengo kolekzioa, nahiz da hainbeste bi kolekzio izan, bada hasierakoa, eta pixkat kolekzioan inspirazioa da nire oso gertuko pertsona baten bizitza, ez? Txiki-txikitatik arazo asko ukitu, arazo edo traba asko bere bizitzan, orduan pixkanaka nola superatzen ditun traba eta bere situazio horiek, ez? Orduan, kolekzioa hastea volumen asko duen prendakin, kolore gabeko prendakin, eta pixkanaka pisuak entzen di joan einen, telak baita finagok dira. Orduan, pixkat horrekin jolastet. Printzipioz, jendeak ni ezagutzean, nire pertsona, eta baita nire kolekzioan ze gauza dituten, nire estiloa zein dan, eta gustatze bali mazaie, gero nire bezerok izatea, ez da. Ni karreratik atera berri nago, eta aukera hau oso aukera hona da azkenen. Jendeak gu ezagutzeko aukera emategu, bai desfilekin, merkatukin, eta gero aparte formazioa eta ematen gu oso ondo dago.
bueno, espero nik nire leku aitea moda mundun eta jendeai gustatzea nik iteten arropa.